Gaur hemen Aiala Bidron greban gaude, guk argi daukagu ezin dugula erantzun bat eman behar genuela, ze enpresak mailan jarri digu gauza oso argi bat, 13 pertsona kaleratu nahi dituela, eta gure erantzuna zuzena da eta greba mugagabe bat planteatu dugu. Hemendik aurrera ez dakigu zein izango den enpresaren erantzuna, eta hori hitz egiten ari gara oraintxe bertan. Goizean ez da inor sartu, enpresa honetan badaukagu horrelako zerbitzu minimoak, baina pertsona horiek besterik ez dira sartu, eta guk uste dugu kriston oso ondo atera dela lehenengo eguna, kristonakoa izan da, jendea oso pozik eta oso animatua, jarraitzeko ere.